algo que música desea hasta que usted mismo. Me gusta de que chiquita que sea. Oh, yeah. Eso, Humberto Sanda se va a posar. Eso es la soga. La historia de lo que no me Kaixo, Juan. Kaixo, Jenny. Segur. Ondo dazu. Ondo zaude. Kristo ilusioa. Egitez da zuen menegote. Hain bestago ez da izango, monte. Bai? Vale. Zebat ez dakizu zenbatadez entzun zaitura glaukoma taldea. Dauzkazu diskoak jarraiatuta oza. Bai. Bueno, Juan Txabakama. Bai. Tolosakoa. Bai. Noletan aizezinak musika mundua. Ba, ez dakit oso ondo. Nik txikitan, gaztetan hola 15 urtekin, lehenasego igual ja baneukan kuaderno pare bat, eta idazten ditun gauz batzuk eta hola, hasieran ez nun pentsatzen kantatzea eta ezer, baina gero batxillergoan juntatu nintzen ezautu nun klasekidek izan ginelako Iker Pando, eta behakin hasi nintzen letra edo olerki odena alako hiei musika jartzen, behak gitarra jotzen zuen eta hola, eta behak beste talde bat zeukan, Vanilla Motion izena zuna. Eta beste talde honekin nik kolaborazio batzuk eta horreiten ditun, da beste talde honetako azande bai Jokin Albizua, gure beste gitarrista eta teklista. Eta hasi ginen hiruok gehatzen, hola kaleen eta hola, eta beraien igual Pandon lokalen edo Tolosako Txabin o lo que sea. Eta gatze ginen, sin más, ondo pasatzeko, eta momentu baten burua berotu zitzaigun, da esan talde bat inbar, dugu. Nik Arandia bajista zautzen nun, beraiek Pablo bateria zautzen zuten, saiatzen hasi ginen, eta hola xetan ere aurreneko proiektu musikala eta ia bakarra, glaukoma izan da, baina gero Ziribuliokin eta hola ibili naize bai, eta Batsaunekin egin ditut nire gauzak, baina hori sartzen hasiera, eta horregatik, pentsatu gabe, kasi. Zer da glaukoma? Glaukoma berez da begitako gaixotasun bat. Nerbio optikoari eragiten diona, eta ez tratatzen edo ez garaiz harrapatzen itxumena sor dezakena, ez? Persona bat itxu utzi dezake, eta galdera izango zergatik izena, daukan glaukoma, ez, taldea. Glaukoma bai da gaixotasun bat reggae artista askok Jamaikan eta hola ipatu izan dutena urtetan zer, nik adibidez neukan disko bat Peter Toshen Grandes Éxitos bat, eta hor zeuna bestiak Bush Doctor izena duna, eta hor esaten du, marihuanari buruz hitz egiten du. Eta esaten du, marihuana dela glaukomarentzako sendagai bakarra, eta hola, ez da egia, marihuanak ez du glaukoma sendatzen. Demostratuta dago, ematen dunez. Baina, balio zigun metafora bezala, eta naiz eta ez da bakarrik marihuanan asuntoa, ere bai glaukoma beak gaixotasun bezala balio digu metafora bezala azaltzeko nola gaur egun igual gizartea pixkate itxututa dago, olako zerbait, gaztea ginen, ez dakit. Nik glaukomatik muistatzen zara glago. Beti esaten da glaukoma euskal talde bada, baina hitz asko erregazia eta oso polita iruditzen zain. Talde bakoitzak dauka bere izaera eta bere gauzak esateko modua. Gu euskal talde bat geha, Euskal Herriko talde bat gehalako eta euskera ziten delako gure musikaren zati handi bat, baina beste zati bat bai erderaz, eta inglesez ere bai pixka bat. Eta txinera jakingo banu, eta zertatzen da, gu elebidunak gehala, eta gure egunerokotasunen daude euskera asko dago, baina erdera ere bai. Eta inglesa ere bai, gaur egun. Musika asko entzuten dugulako inglesez, serie eta pelikula asko inglesez ikusten ditugulako, lo que sea, hor dago. Eta, ni saiatzen naiz,
natural egiten eta bestiak atatzen zaizkiten hizkuntzan egiten. Gai batzuk igual eskatzen diate gehi euskeraz, beste gai batzuk erderaz, ez gehi pentsatzen horretan. Juanka, eta nola memorizatzen dituzu kanta hainbeste ez daukatenak eta gainera hainbeste velozitateak. Zertatzetan, idazteako garaian, ja gu raperoak eta hola, kontutan eukitzen dugu ja abesti bat izango gara eta gaina ze basetan jungoan ere bai askotan, ez? Eta orduan, ja arnasketak eta hori dana kontutan eukitzen dugu idazteako orduan, ez da idatzi eta gero pentsatu nola rapeatu. Eta memorizatzearen asuntoa, zertatzetan, abesti bat bukatuta ematerako, hainbeste buelta eta hola emate zaizkio letrai, ja orduako ja praktikamente memorizakizula, ez da harik eta oso zaila. Lemoan esan duzu eta gainera Facebookean jarri edaketeko zikoa. Jose, enkikala saberume atasko nundik datu esan hori. Bueno, esaldi hori dago semen de tinta abestiko esaldi bat da. Eta, bueno, abesti hori da denbora guztin metafora bat bezala, oso... Bueno, nik horri nire imaginazioa edo askatasuna eman nion, eta pixka bat eskribatzen du nola dan niretzako idaztea, ez? Hortaz hitz egiten du denbora guztin, ez eta metaforakin eta hola izan, pues denbora guztian da, nik idazten jartzen naizenen letra bat idazten edo dena delakoa idazten zer sentitzen den eta hola. Eta abesti hori, pues, bueno, errima politia dauka, ez? Oskiedasuna, atasko, taska, kasko, basko, txusko, zisko, horiek. Eta orduan, bueno, hor antaiz zaiten esaldi hori, ez? Nahiko parrandazalek izan geha betianik. Eta orduan nahiko ohikoa izan dagu laun bat baten kaskoko taskatan ataskatuta ikustea. Así que, bueno, oixe. Eta gero, oso hona da, nola kanta berean se relaja la cosa eta azten zeate beste bat. Bai, bukaeran. Bai, kantaren bukaeran. Bueno, musikalidade pixkat, hola... Claro, abesti horrek ez dauka estribillorik ez, da denbora guztin korte musikalen bat edo beste dauka, klima aldatzen du hiru zati bezala, ez letra hola da. Eta gero bukaeran zati musikal hori, pixkat izteko dena eta gaina euskeraz. Ordu arte denbora guztin euskeraz eta bukaerako hori euskeraz, bueno, aztakit, Bordakizu zeu, esan nahi ateratzen diodanik kanta hori. A ber, nahi interesatzen zait hau. Badakin interesatuko dut. Baizen zatikan, porque abesti batzuk esan nahi argi da, direkto eta punto, baina hortan ez, hortan da interpretazio... Edukazio oso osea, nik esan nahi ateratzen, nola bikote bat edo bilagun seksuale mana egiten dituztela. Nola sujetetan bezala ibesko por el suelo que ves, hori daude en plena lujuria. Hola, eta gero nola estenak beste bat horria se quedan exhaustos orgasmoa eta gero horrean etzana lokaretzeko prest. Jode, ze polita. Ze polita interpretazio hori. Nik esan dizute, idatzi nun aurrenatean nun aurreneko zatia. Azten dana nimi fama nituka manita, lo que más me... Horre esaten dut dena, oza, lo que más... Berdintzait nirua, berdintzait fama, berdintzait... Eozen ninen horian sartzean, egin porta zaitena da...
sortzea entzuten dunarengan zerbait, ez? Edo, eta hori, lo que más me flipa es oírte gritar. Bakit eman dezakela gritar de placer, edo, baina nik enun hortikin, baina, bueno, dere nahi nunein abesti bat hori, zeinek bere modura interpretatu zezala, nik nire modua daukat interpretatzeko, zuk zurea eta entzunko dutenak beste deukigu, eta oso kuriosoa hintzen, interpretazio. Nik esate dizuten, nire metafora guztiak dira pixka bat, idazterako orduan, ez, Momo da, berez da, kultura helenoetatik eta hola Macedonia edo inguru ertatik uste datorren jainko bat, baino guretzako Momo ere Tolosarrontzako eta Donostiarrentzako ere bai, Donostian igual garrantzi gehiago kasi Tolosan baino, Momo da karnaval inauteriaren erregea. Ez? Eta inauteriak hasi baino lehen, kaldereroak ospatzen dira eta kaldereroen erregea zan Momo, eta Momo bat orduan. Momo baita ere da inspirazioaren jainkoa, eta orduan niretzako da hori, abesti bat idaztea es que Momo venga y te haga el amor, ¿no? Por decirlo suavemente. Eta pixka bat hori hortan diko abestia, baina gustatu zaitzu interpretazioa. Eta publikoa fijatzen da detaile hauetan, ze guai zuten gaude izketak eta zu azaltzen naizea zer dagoen laten atzetik, baina hori publikoa balogatzen du edo. Ez dakit, pentsatzen baietz, batzuk bai, beste batzuk ez, nik baina baritzete, kontzertutan eta ostia, jendeak letrak dakizki. Nik baino hobeto, osea, ezin dut leheno bezala igual asmatu, hemen beste gauza sartu azte malimazei, ja jendeak badakizki letrak. Baino ez dakitze puntutaino fijatuko handetaio horietan, nik ez dut egiten ere publikoan pentsatzen, egiten dut niretzako. Azken finen, nik ez da inola esan, gugea gure publiko exigenteena, eta guri abestia gustatzen bali mazaigu, ni letrakin kontentu bali manao, akabo horre arte, oza, ez da. Glaukoma terapia moduko bat egin zaizu pertsonalki, zerretuko askotan idazterakoan kantak eta rapa, batez ere askok terapia dela esaten dute. Batzuk esaten dute terapia dela, beste batzuk esaten dute kontrakoa, raparen barruan, ez dala terapia, rapa beste gauz badala, eta bueno, nik uste dut rapa eta edozein musika estilo interpretatzeko, persona adina modu daudela, ez? Bakoitza gure egoeran jaio gea, gure ingurunea daukagu, eta horren araberakoa izan doa interpretazioi, niretzako batutan balio izan du terapia bezala. Igual ez da nire pretentsioa izan, nik idazte detenen zerbait, eta gero publiko egiten danen edo kaleratzen danen, baina prozesu guztiak pasadia. Eta igual letraren bat edo beste bai izan dela terapia muga. Edo zertatzen da azken finen, nik usteet norbeak bere letrak idazte ditunen edo zuk paper bat hartzen dezunen, zuk ezin duzu ezura esan paper hori. Me bai zutikan, porque zuk idazte dezuna, hoi zuzea. Eta papelak bueltatu deizu, zuk behin zuk idatzi dezunen zerbait, eta berriz irakurtze dezunen, paper hori edo letra hori esaten nahi zaizu, zure zati bat zein dan, ispilu bat bezala da, ez un espejo blanco, esaten dik. En contraposición al espejo negro dala hau, da Black Mirror, ez, esango zana. Bueno, nik pixkat hautsita daukat ispilua. Nik Black Mirror eta paperan etzako espejo blanco, hori oso gordinki askotan bueltatzea izulako zure irudi bat, askotan igual espero ez dezuna. Eta orduan bai, batzutan lagundu izan terapia zela, eta beste batzutan gehiago izan da protesta egiteko, edo lo que sea. Bueno, guge kaioela. Bai. Zer guapo zahar. Bai. Bueno, nire mendik gustatzen zen, nire interpretazioa eta begoia zubera. Eta konparatuko ditugu nahi baduzu. Venga, perfecto. Ni hemen gustatzen zen eta uste dut oso dute altatu dezula. Humanitate berdintasuna, ez zergatik beti
kantakia edo gutxientzat edo neskatza eta mobiozkoa. Osea, eta kezekati baina ala da. Bueno. Baina, hemen lehenengo ez da amoriozko, home, edukiko du bebe amorio puntua, baina ez da omentekona, eta beste aldetik, osea, ze guapo eta guapa, osea, ez dezu inagi alde batera, Vale, esplikatuko dizut nundik jaiotzen den kanta ulertzeko zergatik den guapo eta guapo. Oso horreza, beira. Guretzako importantena da beti abesti on bat egitea. Berdin du zeri buruz, berdin du mezua sakona daukan edo ez, izan daiteke abesti bat de vacilar, edo dantza egiteko, berdin du. Gure helburua beti abesti on bat egitea. Zesan nahi honekin, beti ez dala jendeak pentsatu dezaken bezala, ostra, hor Juantxok pentsatuko zu, abesti bat berdintasunaren alde egitea, ez da izan, nik ez duen hortan pentsatu. Gu lokalean genden, eta improvisatzen hasi ginen, eta akorde batzuk ateatzean, teklatuarekin. Eta akordeak dira, pan, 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 hasierakoak, eta akorde horien inguruan, da bil abesti osoa. Hoi egiteakon, ni hasi nintzen silabeatzen, askotan egiten duen ariketa bat, eta ezer kantatu gabe, ja melodiak eta probatzen hasten, eta atea zintzaiten. Demauan den... Eta esaten unik hor zerbait dago, musika dago. Eta orduan, bokalak eta errespetatzen, gertukoena atera zitzaitena idazteak orduan zen, ze guapa zauden. Demauan den, ze guapa zauden, ez musikalki. Eta orduan esan nun, ostia, ze guapa zauden, hau da, egunero erabiltzen duen zerbait, eta hola, eta esan nun, zeri buruz idatziko dendik hemen. Pues, eta zitzaiten hori idaztea, generoari buruz eta hola, eta ez abesti romantiko bat egitea, ez? Eta pixkat jokoi. Eta gainea, ze guapa zauden esan nunez, guapa erderazko hitz bat da, eta euskeraz guk ez daukagu, hitzek ez daukate generorik, ez? Hitzak berak, euskeraz ez dira femenino edo maskulino, baina erderazko hitzak bai. Eta guapa eta guapo, hor ezberdintasun bat dago. Euskeraz ez polita, berdin da Eugeni polita, edo kaleko txakurra polita, edo etxe hau polita. Ez dauka generorik, baino erderaz bai. Eta orduan horrek eman ziten aukera txiki hori, guapa eta guapo, eta ia dikotomia hori sartzeko, eta bizkat joku hortan. Eta hola izan zen. Ez pentsa hemen da honik ariketa bat, benga guazien kanta bat, generoa, dantzero, ez da kontrakoa. Osea, musikalki hola atera zen, eta gero, bide hortatik Guantxo. Bai. Zertaka zato, guantxo menez joantxo. Antzeko, nire batzen nahiz horri, kanta horri, horrek bai, musikakin zer ikusiako baino alderantziz. Aurrena nik estribillo bat atera nun, guantxu, microphone check. Ero horrek eskutan jartzek, eio bat bi, probatzen mikroa ezagitzen, eta ero, hasi nintzen letra egiten, estrofatakoa. Eta horrez neukan baserik. Eta lokalean hasi ginen, bilatzen base bat, erdi funky, hola, ez... Letrak ustezune, baina ez genuen nahi ez da besti bat gogorra, serioa, nahi genuen gehiago kritika egiteko, baina pixka bat hori, dantzagarria eta izan zedin, eta tonua ere pixkat de bazile, ez esaten da bezala, bazilatzen pixkat adarra jotzen nahituko gainek ezela, gero esalditan eurra ez. Bestade egin dituzu beste kolaborazio batzuekin, paiazoekin, bizipoza zadean. Fede pare baten, bizipoza eta ezagitzen gehiago usteet, bai. Eta gero ere bai, egin nun Carlos Osinaga eta Joseba Pontzekin eta paiazoekin intzuten disko bat, Bomberenean intzuten. Hortane bai, Sofan Beltz, naiz disko eta hola, ahotxakin hola. Eta geko egin dituzu beste multiplakekin eneko hartzen duzena
Guain dara gutxi? Bai. Nikotinarekin? Nikotina. Bai, hori da Tolosako mutil bat, dauzka 18 urte horako zerbait dauka, eta nire anaiakin haitzen da, nire anaia Little Martin Selecta. Eta beharekin dabiloain, atea du maketa, hori ez da, 7-8 abesti dauzka. Eta abesti baten nik kolaboratzen dut, eta hor dabil, atopea iria, kontzertu eman da eman Euskal Herri osotik. Baina, Juancho, hainbat gauza egin ditu, baina gauza horiek bideo batean bildu nahi izan ditugu. Ikusi nahi. Pues claro. Ikusi da. Venga, eman eurra. Gau berberean iluntargiarekin dantza, sartuta zalean bizirik zaudela dioten zauritarantza, edunta gauaren arteko balantza, horekak askotan badauka kolore grisaren antzan. Ura tragatzen ikasten da igerian, bizitza honen jarri gaitu txurita beltzen erdian, sokaren darraretan aurkitzen dunak saria, badakiz sentitzen duen horekaria. Ya tiempo que las putas rimas no se descontrolan, no hacen cola tras farolas, no perforan mis metáforas. Como la moral no colabora, más bien llora, se ahoga entre las olas de un silencio sepulcral. Ya no puedo decir más, que no hay mejor que el que lo hace con amor. Sin embargo es el rencor el que me enseña. Noche de dolor y única seña es prender fuego, toneladas de leña para quemar mi puto ego. Luego kutxea, reggae musikaren aizeak takea, usatzen ditu beldurta legeak, txikitzen kateak, oh yeah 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 yeah. Reggae musikaren aizeak takeak, usatzen ditu beldurta legeak, txikitzen kateak, oh yeah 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 yeah. Reggae musikaren aizeak takeak, usatzen ditu beldurta legeak, beldurta legeak. Tartaldek esan dezalape, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Salda plana, dantza bero gozoa like patxarana, zukana banoa eutxi fuerte lastana, bomboa kanpoa darama zure lotxadana. Bueno, Juancha, hau ikusi ditugu hainbat irudi glaukomakin kolaborazioak, eta esan behar dizut oso pertsona, ona zela eta ezagutu zinturenetik asko maite zinturala. Eskerrik asko Bileni, baino gauza bat, ez epaitu denak bakarrikan interneten ikusten danagatik. Pero guk horri jotzen deuna, supuestamente da ondo iten deun zerbait. Pero gure bizitzan izan gaitezke persona txarrak edo baita ere, así que eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, nire etxea etortzea, hoi zerbait esan nahi du, Vale, hoi onartze dizu. Bukatzeko, Bai. izak ez izaigerazea, Bai. gizarte eziketa ikasi duzu, Bai. nolatan. Bera, ni hasi nintzen zuzen bidea ikasten. 18 urten euskenen, 17. Oain nigan bete gabe 18. Eta utzi nun. Etzalako nire mundua, nun nire gure ikusten, eta gara nintzen lanen, bi tailerretan, bi fabrika, legorretan dauden bi fabrikatan, eta bueno, pentsatu nun, tajuzko zerbait imar nula, eta gizarte eziketa karrerak deitzen inun egia esan. Bueno, hezkuntza ez formalan barrun dagoen ibilbide posibletako bat dalako, eta bueno, karrera inun eta suertea izan dut.
praktika on batzuk egin ahal izan nitula, eta, bueno, gero enpresa hortako postu baten hartu ninduten, eta 3 urte amakizkin ja lasarten lanian. 3 urte eta piko. Bueno, Juancho, mira. Zuri, Orieni. Nico jugar en la calle, Bai. el carrizqueta, bubusteko, Oso, nike bai. Ogain ja, nire bitumean zaude. Zenbat elkarrizketa dauzkazu? Pila bat, Gutxi gora bera? 110. Eta denak hemen egin dituzu? Bueno, hemen edo kalean edo nik askatasunon ematen dutez jendea ezin baro etorri zergatzen nik ez jun eta hola eta niretzako hobea da zu hemen egotea. Niretzako ere bai, niretzako nera etortzea hori bat. Eta bilaleko diago mucho hangi bat gure ikusi lehen. Ema jene. Agur! Agur!